Ba, Sorutiko gabeko proiektuaren parte gara Irati, Egoa eta Laura eta Álvaro. Orduan, bueno, guk sortu genuen taldea haur txikiekin lan egiten dugulako orain dela urte batzuk, eta sortu dugu espazio bat non familiei akompainamendua eskaintzen diegu, ba, beraien aurren askuntzan. Zegingo dugu haur txikien autonomiaren inguruan, bueno, zelan ulertzen dugun guk autonomiaren kontzeptua eta helduok zertan lagundu aldugun, oza, zelan lagundu aldugun bide horretan, ez? Guk uste dugu azkenean erronka printzipala dela umeen lekuan jartzea helduok, ez? Eta horren araberako eskaintzak egitea, ez? Anistasuna egotea ez ume guztiei dena gustatzeko, baizik eta umeek aukeratzeko zer den egin nahi dutena, eta edo zertan trebatu nahi dituzten beraien buruan, edo zertan parte hartu nahi duten, eta ez bakarrik eskaintza hori anitza izatea, baizik eta helduok eskaintza hori egiten dugun aldetik beraien erabakiak errespetatzea.